Ni Aitor Etxebarria naz, banda sonora marka pelikulien banda sonorien dut, eta direktora, Ni naz Arnot Mintegia, naz markak dokumentaleko zuzendarize, eta bai Aitor Etxebarria ensemble proiektu honetako partaide, gitarristie, eta markak aurkezten etorri gara. Taldie lehenengo pelikulie sortu zaren dela 2 urte, eta taldekide batzuk egon gara batera joten, baina nik usten dut taldiek erango da bera osorik ensemble moduen pelikulako banda sonori joten, urte eta erdi, 2 urte, gutxi gora bera. Hori, helburu exactamente izen zen lehenengo ni sortu neban banda sonori dokumentalerako, eta asko guzti askun proiektua eta disko bat atara genuen banda sonoriegaz, eta helburu esan presentetie munduen zier banda sonorie eta pelikulie batera. Gara 7 eta dine lanetarik. Lanetarik. 33, jaitxo geniautek intxia, oina gaztetxo gaztio badau. 40, ez dakiz emateko, igual ezingo esan. Adin gehienak. Adin janetik, 40-tik, 22 gure, bai. Ni listie. Ez, disfruteti, azkenien guai dago, por ejemplo, gaur pelikuli joten gatoz denporatxo bon gara jobarik, eta bertako momentuko atmosferie bizizeti barriro gaur. Hori da gure helburetako bat, azkenen bakoitza bere proiektu txodekoz, eta gu juntetie barriro pelikuli joten, disfruteti eta bertako pelikulako momentuko atmosferi barriro bizizetie. Bario itzen gu askotan, gaur zein dengo gara pelikulara, baina askotan luzetu itzen gara, derbenden para bat abesti joten guz azkenien. Gaur, por ejemplo, azken ordu bete eta 10 da pelikuli, ez da, ordu bete eta? Ordu bete eta 10. Pelikuli joten dugu osorik. Da pelikulie jarritxe entrevistakaz eta deko zen soinuegaz, baina kendu musikie. Eta ditzen dugu banda sonorien reinterpretazio bat zuzenien. Badau, partitura badau, abestiz badoz, baina oso libre da eta momentuen... Dauen energize? Oin esan dugunez, ez da asko... Aitorrek aukeratzen du, baina ez da aukerak eta askorik. No ze peinen azkenengo abestize ikusten bagun segun ze publiko mota dauen, apur bat improviso bitzen gut, azkenengo partie apur bat soratu itzen gara, azkenien pelikulia maitxutu denien bazaten gobetxu. Gente badauen posik eta tal, gu gehiago dauen... Segun, harinaukoan amaitxugun 10 minutxuko abesti bategaz pelikulako kredituak dauzen nien. Baina, hau proiektu pelikulia dalez berez, berak marketazku repertorioa. Época diferente. Así que eran pillo, claro. Así que eran... ikusten zuriztin grau bastante dekogu, tarduen igual Gernikeko udaletxik iztezku derbendin areto txubeten zaitako, Así que eran potente, baina, azkenen musikoa dau mezkla bat, musiko gehiago, klasikotik a rockera, ero jasera, orduen badau jente oso profesionala deko zena partiturak, eta ja badekola bertako atmosferi hartun de seguregun plasmeu direktoan, eta orduen, azken aldiz honek izan eskabiz izanetan larrei, ja piegu ritmoa kontzertu askogaz, así que eran baina izan intensoa, hastien igual hiru ensaio eta hola, baina azken aldiz hon ja ensaio txubategaz kontzertu baina harina hartzeko apura ritmoa nahikoa izaten du. Lehenko eta baina ondo pasatzen dugu joten, hori klaru, eta hori da, motivazio nagusiz, lehen zan dago den Aitorre, junteu, eta nahiz eta guk beste proiektu batzuk euki, aukera bada areto politxe baten joteko, materiala oso politxa da, pelikulien edukize eta irudizek eta gente historize. Igual bertan epokan ez ikusi pelikuli eta dokumentala, eta de repente beste aukera bat eukitxe urte batzu parro ikuste pelikuli dokumentala osoa eta ganera musiki direktan jota, hori motivazioa irakusti pelikuli munduen ziar. Profesionalak posible da, bada posible. Ez da erresa
Eta nik esango neko hori igual hori idei hor dagoena, ez dakit horren flotetan nahi dien modun, como musiko profesional bat zelakoa dan, edo estrella bat, edo popeko estrella bat, ez dakit, holan ez dut uste oso gitxi, baina musikin inguruen edo musiki audiovisualen inguruen bizitxo profesionalmente posible da, bada. Mire proiektito agaz. Sobre todo profesional, lan asko itxi, profesional. Barriak. Hori, guai da hori, klasik dabela... Mezklasko. Desde elektronika puroti datorren pertsona bat, zineko direktore bat dan pertsona bat, klasikoko maizu eta andereñoa dizen pertsona... Rockero puroak. Rockero puroak, mezkla guai bat. Da... Hori, nik uste hori apur bat diferent... Bueno, ez dakitzi igual espioa grupo lako Euskal Herri zeme bai, baina... Hori, apur bat diferentzatxue ba hori, mezkla baria bai dela. Baina, bueno, gero juntek eran rollo guapo bat gelitzen da, así que... Eta? Hori, esango da, bai, claro. Bueno, esango dute gure fortaleza moduen, asko gara, jente asko gara koordinetako, batzuk bai badie musikara totalmente dediketa eta proiektu horretarako profesionala lan talde askotan, da lan desberdin asko dekiez, eta orden, bueno, koordinetan, ez da, danak, zailena da koordinetie. Eta bai hori, aretoak eta dan proiekturako bai pelikuli proiektetako leku bat izetie, instrumentoak behitxu bat, por ejemplo, gaur... Baliabide teknikoak egotie. Baliabide tekniko potentiek egotie, piano batek jastezkune kontzertua, ez da, baldeuz areto batzuk ezin guneuki piano bat eta notetan da azkenean bai imagenan eta baina, bueno, leku desente bat izetie. Gero bai algujo basatzen be bai, baina bueno, elegi dutekotan leku desente bat. Hori, bueno, oin hau proiektu moten dugu azkenengo kolatxutik da biela pelikuli joteko zein dutiena. Eta hori, disko barri bat grabegu, ez dakiguna noiz urtengo dan, eta hori, segidu talde moduen gogor enpaketan danok, eta soinu enpaketan, eta Horrengo kontzertue ikusi, horrengo kontzertue Beasainen da Jaspanan, eta beste rollo, beste hau piano klasiko barik, eta korde barik, beste repertorio bat, disko barriko rolloak, más trippy, más duro, eta hori, disfruteti joten eta disfruteti. Asko, bai, askotak itxi. Jotie, hau proiektu, por ejemplo, Nueva Yorken jotie, Brooklyneko bodega baten dana jentigaz beteta, musiko moden viajeti eta joti eta ukitxe reperkusioa eta jentiek atendi dutie, sobre todo. Medioak, jentiek irakurtxie, zuri buruz, jakitxie, zeitxe zautzen da hori. Atenzioa ukitxie, da jotie. Bigarren kontzertu Sonar Festivalin izen zen, por ejemplo, eta hori, niretzako bentzat inoiz behar pentseko ize, hor joteko aukere egiko nabenik, así que... Holako, hori, hora, gebitz betetan batzuk, así que, bueno. Nik ez dakit. Nik ez dakit zelan. Batzutan irebazten da, beste batzutan palmetan. Segun ze kontzertu eta ze reperkusioa eta kriston baliabidik, guk uste guk eskara dibidu itxengu dirue, nik uste baduzela grupo bat, musiko batzuk edo lo que sea, que igual, dibidu izan dabe guk itxengune da dibidu dirue, dauen dirue dibidu, danon artien igual, eta deitxezkoen lekuetatik, presupuesto dana dibidu, eta bero bakoitzak bere instrumentoak Italia urtie da, ez dire eskara musiko barri zenpez, horren bakoitzak badekoz bere baliabidiek, eta irebazten gune repartidu eta listo, ez dago gehiago. Gero bidaiak eta badau zen, momenturen baten igual nik aldot jarri zeu zer aurreratu gero hartzeko, baina normalien egoten da diru eronik aukero iban hori izkatu, baina kontzertuetatik. Azkeneko kontzerturen Berlinen emon genuen joan eta ez dago
tipiko leku brutala, osea, espektakulo bat, baina helduta ez da bela bateririk, eta bidoi batzuk egon ziren edo nun, eta bidoiekaz ingen zen timbalak, da nu como superlekue, Berlineko listonak ikusten kontzertu eta guan bidoi batzukaz, eta gero konsegiduen genu, bateri sensazio bat. Egon zan ikusten kontzertu, por ejemplo, Depeche Mode, deskubriduan... Daniel Miller, gente super... Gizona, así que bueno. Da gu, eta gero kamera etxuteko bateririk, eta gero batare konsegiduen genu, baina zati batzuk, eta gero kriston tim barril batzuk, edo jo keseke... improvisetan. Hori Jaspana joko gu. Jaspana jaialdi zen, behar zainen oso posi gauz. Jotien asko guztetako hori jaialdi zen. Fanak gara jaialdi zen eta guai. Bertan jo, da gana repertorio izo barri ze, beste rollo bat, da kriston gogoa dekogu, así que etortzi painatxue.